Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kasetaren bideobloga. Gaur pertsona ospetsu bati buruz hitz egingo dugu. Musika, moda eta politika probatu dituen pertsona. Badakizu nor den? Bai, gaur Kanye West ezagutuko dugu. Kanye West ez da soilik musikaria. Baita enpresa burua, diseinatzailea eta ikonoa ere. Musikan arrakasta handia izan du. Hain zuzen ere, hip-hoparen aitzindari bat izan zen. Ibilbide profesionalean 21 Grammy irabazi egin ditu. Gero, modan eta negozioetan eragin handia izan du. Kanye Westek sortutako marka Yeezy orain referente bat da. Eta Adidas markarekin egindako kolaborazioarengatik milaka eta milaka oinetako saldu egin ditu. Esan behar dugu, Kanye oso polemikoa izan dela. Eta Kanyek ez du beldurrik bere iritziak emateko. Kanye West oso famatua zen, baina Kim Kardashianen bikotea izatean, bere ospea biderkatu zen. Eta bikotea banandu zenean mundua hau bete hortz geratu zen. Horren bestez, 2020an Kanye West hauteskundetara aurkeztu zen. Bai, Ameriketako Estatu Batuetako presidentea izateko hauteskundetara. Eta hainbat botu lortu zituen. Daukan estiloan, erlijioak eta gospelak influentzia handia izan dute. Bertatik jaio zen bere estilo propioa eta berezia. Gainera, aurra zenean, esaten dutenez, margolari oso ona zen. Kanye West oso polemikoa izan da. Modarako, negozioetarako, musikarako. Zuk ezagutzen alzenuen Kanye West? Noizbait bere abestiren bat entzun alduzu? Ala Yeezy arropa jantzi alduzu? Hau izan da Gazteon kasetaren bideobloga. Beti bezala, eskerrik asko eta laster arte.